irakasleaz, automatizazio eta robotika industrialeko irakasle bat. Eta hemen dago proiektu txiki bat egin, proiektu egiten modular bat, eta hor batzen du asignatura desberdina batzen du, modulo desberdina batzen du. Kasu honetan da, Ikerrek esan da demorun, izango da demorun, da piztina eta jakutsi baten erregulazioa. Hemen integraten dik, gure kasuan integraten dik, asignatura desberdina, guko lan siglak inditzen dagoena POSIS, NEUES, TOTEK, SISPRA, eta horre lau asignaturak amintxe eta lau irakasle hori gotengaz, más o menos hori segin ditu etxe. Iker deitzen az, ari denengo urteko mailako ikasle banaz, kurso mailako proiektu bat juntegu, guztuzunez, piztina badego, piztina baten simulazioa egin, pantalla baten programa bategaz, Mintezeizineko programa bategaz diseinago pantalla, da gitxi gara hor ikusten dago, zelan funtzionetan da honek panelak. Depoz lau motor, balula bi, deposizioa. Bera makine da, piztina bat, jakuzizio daz. Beratzen da gure, resistentzi bategaz, izeneko kontrol bategaz funtzionetan da dena. Martxan ipingot, simulengot, zelan goizeko sortzietan, biztuko litzateke, eta biztuten da, beteten du piztinia, maila ateratzen denean, piztinien maila, burka, nik amendik irakurtzen dut, igoten da hemen, balore batzuk zen artez manejau gora eta bera. Segun horre balore zelan duzuen, makinek eratara jokatzen dugu bestera. Hau izango litzateke resistentzi baten simulazioa bombilla ateratzen guna. Hemen horreko sensore bateko, PTC izeneko bat, temperaturi irakurtzen da. Abiadura handizen dago garbitzen, bajatu dugu abiadura txikillo ere, hor mantentzen da, operarizioak martxan monartan. Martxan monartzen nien, hemen ikusten da, relietan, ez dago guz motorrak edo biztute, honek. Honek txorru bat, da honek puskuilu egiten duzen, jakuzizien puskuilu egiten duzen. Da bueno, pero honek balbulak, bi balbula deko guz, piztiniek, hotz badagoen edo bero badagoen, zelan balure egiten den, hotza edo bero dagoen. Ikusiek ez, regulador bategaz, zelan berotzen dagoen edo hotzitzen dagoen makinia. Hau da, resistentzia zelan dagoen berotzen. Guk ezagutzagu, berroi, 30 gradura eta egotiek, 30 gradura dagoenean, errorie positibo badan, biztu egiten da, negatibo danean itzali egiten da. Makinek nahiko simplia eta hona txuk funtzionetan.